Bueno, eta gu hemen trikitixa honekin alboka txistu eta lako instrumentuekin gaur egunen arte heldu bagara, lenguak utzi zutelako da. Lengo zaharrek hor plazari plaza bai trikitixa, panderoa eta lako instrumentuak mantendu dituztelako hor erromerietan eta jaietan, ez? Denok ezagutu ditugu. Garai batean, hor Arrati aldean, hor Bizkaiko baiara horretan, Maurizi Aldeiturriaga izeneko tipa bat San Pandero jorelik ezagunena edo berak oso abesteko era berezia zuen eta berari esker ezagutzen ditugu gaur egun kopla asko, lehengo kopla zaharraiek. Berarentzat, haupo Maurizia izeneko doinua egin genuen. Txalo bat, mesedez.